ongi etorri gure ezagutu bidea podcastea, gu Laia eta Aitana gea, eta gaur pertsona oso berezi bat etorria, Xabi Zubeldia, Donosti ospitaleko zuzendari ordea. Mi esker etortzeagatik. Ez da zer, eskerrik asko zuei. Bueno, medikuntzaren munduan, murgildu aurretik kontatuko zein niguke zure ibilbidea nola hasi zenuen medikuntzan sartzeko eta bar. Guk lehen batxi beharrian kou izena zeukan, eta, kouen ginela, orduan bururatu zitzaian, medikoa izan nintekela. Zergatik, gustatzen zitzaialako laguntzea, irutze zitzaian hori itzala pixkat betetzen ninduena, eta orduan, behin erabakita medikuntza nahi nula, orduan buru belarri jarri nintzen hortara. Ez nukan nota oso ona, 6,6 bat zan, baina, Euskal Unibertsitatean sartzeko nahikoa zan. Baina, nola marrazki teknikoa egin nuen, esan ziaten ezin nula, orduan Iruñara jo nintzen ikastea. Iruñako unibertsitatean pribatua da. Eta han egin behar izan nuen biologia urte bat, gero medikuntza lehendabiziko urtera pasatzeko. Orduan, esan dezakegu beste urte bat egin nuela, ez? Konbalidatu ziaten biologia noski, baina beste guztia egin behar izan nuen. Bukatu nitunia medikuntzan 6 urte horiek, bai egia da, pribatuan diru asko da, eta hori, nire familientzako hori esfortzu handi bat izan zen, eta nire baita ere, aprobatu behar izaten nuen ekainean, beka euki ahal izateko, diru laguntza bezala, ez? 6 urte horiek bukatu zian, mirra gainditu nun, eta gero erabaki nun egitea barne medikuntza. Ez dakit dakizuen barne medikuntza zer den, baina, da kardiologia bat bezala edo neumologia bat bezala, baina, dago kasunian gaixo bat ez dakizula zer daukan, barne medikuntzara dijoa, ez? Edo gaixo batek daukanian zerbait kardiologiakoa eta neumologiakoa, barne medikuntzara dijoa, baita. General pixkat, ez? Bai, hori da orokorra 5 urte dira, beste espezialidade asko 4 urte bakarri dira, gurea 5 urte dira, ze jakin behar dugu gauza askotaz, ez? Orduan, Nei asko gustatzen zait, batez ere, gaixo batek zerbait gertatzen zaionean, badakit zer egin. Gaixo batek krisi konpulsiboak balimaitu, badakit zer egin. Bihotzeko mina balimauka, badakit zer egin. Aste balimadan hemorragia bat ahotik edo betik, badakit zer egin. Ez dauzkat zalantza asko. Kardiologo batek adibidez, bularraldeko minekin ondo konponduko da. Baina balimaduka gaixo bat, konpulsioak edo hemorragia digestiboa bat, ez du jakingo zer egin, ez? Eta hori zitzaiak gustatzen. Gustatzen zitzaian pixkat denetatik jakitea, ez? Gugea familiko medikoa bezala, baina ospitale barruan. Ospitalean ibiltzen gara gu. Eta orduan adibidez zuen batzuk DH lauen ezakite ze aukeratu. Eta medikuntza ikasteko adibidez, aldi guzu itzein pixkat prozesuai buruz eta baldintzak bai? Bai, medikuntza egiteko bide azkarrena batxi egitea da, baina batxi oso nota onak eta behar dira, bauare bai gainditu barrezun nota oso onakin, nire ustez gehiagizkoa da, baina gaur egun horrela daude gauzak. Bai egia da Euskal Unibertsitateak esfortzo bat egiten nahi dela eta gero eta plaza gehiago atatzen nahi dela. Ez dakit guain ez dote dian 378 eta behar badi igual urrengo urtean igual pixkat gehiago, onditzen joango diala. Hori da bide azkarrena. Ze gertatu daiteke bidean? Igual batxin ez dezula nota oso ona ateratzen, eta orduan ezintzea da sartu Euskal Unibertsitate publikoan, ez? Orduan, daukazu aukera, pribatua juteko, beste probintzi bat jutea baita ere, edo beste aukera bat izango itzateke baita ere igual errepikatzea, baina, nota hobea atatzeko asmoarekin. Edo beste da izango itzateke goi mailako gradu bat egitea, ez? Teknikari bat adibidez bai laborategikoa, raiosekoa, anatomia patologikoa, eta gainera gradu horietan lana dago. Ez da aukera txarra, ez? Egin ditzakezu gradu hori 2 urtetan. 2 urte hori ondoren nota ona balimokazu, portzentai txiki bat medikuntza egin dezake. Orduan badago jendea, teknikari bezala apuntatzen dana, egiten ditunak 2 urte horiek, eta gero bau bat gabe, igual sartzeko aukera dauka, nota oso onak balima ditu. Hori izango izateke aukera bat. Edo baita ere, graduan zaudenean, egin dezakezu baita ere, baua berriz egin. Eta orduan kontutan hartzeizue, graduko nota horiek.
Eta graduko nota horietan, nota Eta hobea selektibitatea bali maukazu, ere. hori da. Eta orduan igual, nota hobetzen duzu eta aukera daukazu. Esan dezakezu, bai, 2 urte galdu ditut. Bueno, esan dezakezu 2 urte galdu dituzula, baina teknikaria zea baita ere. Orduan ez dira galduta. Hori da. Baina orduan iten baldin bazu batxiko urte bat selektibitatea, nota ez baldin baizu ematen, gero errepikatzen baldin bazu batx bi, indezakezu berriz ere selektibitatea, no? Bai, nik uste baiet, bueno, bai. vale. Nik uste selektibitatea, a ber, ez naiz orientatzailea ezakit oso ondo, Ja. baina, bueno, uste egin dezakezula aurkeztu zaitezkela berriz. Vale. Hitz egin dut medikuntzako ordezkariarekin, unibertsitatekoain, da esan zian, aukeratako bat zala, hori, ba, igual, teknikari bezala egin 2 urte horiek, eta gero berriz presentatu selektibitatea edo ebaura. Osea, eta gero, gainea, iteizue media, graduko notarekin, osea, igual hobetu dezakezula baita ere. Eta badago jendea hori egiten ari dana. Adibidez, anatomia patologikoan badakit nire kuñata egonda irakasle bezala, eta baditu ikasle batzuk, medikuntza nahi dutenak, eta nola nota ez zaiena jartzen, teknikari bezala apuntatu jela. Eta, bueno, badakigu medikuntzarako notak oso altuak direla. Eta suposatze zure garaian berdin ezago zela. Baina lortu zenuen sartzea, eta nola izan zen prozesu hori lortzeko? Bai, gure garaian nota etzan ona. Gure garaian etzan 14 nota, baizik eta 10 arte bakarrik. Bai. Eta 6,5ekin nik uste zala kortea ni medikuntzaitekoan, osea, gauzak asko aldatu dira. Bai. Nota junda igotzen, ba, gero eta jende gehiago apuntatu dalako, gero eta jende gehiago, ez? Baina gero ere, esaten nahi dira, behin eta gehiago medikoak falta dira, baina nota ez da geisten. Ez, behar bada igual ez dutelako kontutan eduki plaza gehiago atera behar zituztela. O igual ezin zutelako, ezakit. Baita ere, ze beharko duzu klase gehiago, irakasle gehiago, ez dakit zen izango zen arazoa, ez? Baina hau, igual aurreikusi zitekeen, ez? Lehenago. Nik uste hor, behar bada faiotxo bat igual egon dala, ez? Eta zure iritzek medikoak falta dira? Bai, medikoa falta dira. Bai, nik guain zuzendari orde bezala nago, eta medikoa falta ditugu espezialidade guztietan. Osea, ez dago espezialidade bat, nuen esatezu ez gu ondo gaude. Eta daukagu norbait, paron, ez. Langabezian ez dago medikurik. Orduan, medikuntza ateratzen duen norbaitentzako lana egongo da fijo. Bai, halaxe da. Karo, gero beste asuntoa da pixka bat, espezialidade bakoitzak berezea dauka, baina gaur egun espezialidade guztiak beharra daukate. Behar gehiena, behar badagoain momentu honetan, primariakoak dira, bale? Baina eske atzetik zeitun daude beste espezialidade pilo bat. Eta horrekin lotuta diez, ez baldin bakigu ez espezialidade zuk ustezu adibidez gai gehala edo zeiniteko. Edo adibidez zuk esan dezu leheno, mareatu itezeala pixkat, o... Bai, baina adibidez, nik kirofanoan mareatu naiz, bale? Baina mareatzen naiz batez ere geldiri banago. Balimanago ikusten. Baina balimanan ni zerbait egiten nahola ez naiz mareatzen. Zenikin behar dut. Orduan beste gauza bada. Oain pasiboki, bai. Osea, nik mediku bezala batzutan sartu behar ditut tuboak, edo ziztatu behar dut orratza oso luze batekin, bale? Baina nola nikin behar deten, ez naiz mareatzen. Oain, ikuste bali maiot beste batei egiten, orduan igual bai. Bai, normalian dena egin dezakezu. Ez nik uste ez dagoela arrazoa handirik. Eta, bueno, ikasten dezunean, unibertsitatean praktikak egiten dituzu, eta praktikak egiteko garaian, bueno, ikusten dezu kirurgia gustatzen zaizun bai ala ez, ez? Eta orduan, jende asko dauka, odolari ezin ikusi, eta jende horrek balio izango du medikuntza edo enfermeritza edo horrelako bat ikasteko? Bai, nik uste baiet, bai. Ez que gainea badaude espezialidadek nun ez dute odola ikusten. Radiologoak adibidez, haiek plakak ikusten dituzte, imaginak ikusten dituzte, eta ez daukate odola eta ezer ikusi beharrik, ez? Eta enfermeritzan beste inbeste. Eta gero esatizute, gero ere bai gogoa balima daukazu, eta benetan izan nahi balima dezu,
beldur hori gainditu ingo duzu. Nola deskribatuko zenuke mediku baten egun tipiko bat modu errealistan? Bueno, nire modu errealistan, hori, ni esnatzen naiz goizeko 6etan, gozaldu, eta prestatzen diet gozarian nire seme alabei. Beraiek klasea joan behar dutelako. Bokata ikeiet, eta ni lanea juten nahi, sartzen nahi 7 eta 4etan gutxi gora bera, eta ja, bueno, orain zuzendari orde bezala diferenta da, baina esaten nahi naiz mediku bezala, Bai. 7 eta 4etatik 8:30 eta gutxi gora bera ikuste dituzu zure kargora dauden gaixo guztiak. Zemos pasa zuten atzoko eguna, analisiako emaitzak, zemos pasa duten gaua, astentzea prestatzen altako txostenak, oitzaitezu beste zerbitzu batekin, bueno, 8:30 gutxi gora bera egiten dugu, bueno, 8etan bai elkartzen gea erizainekin, arazoren bat egondan, eta baita ere goizeko martxa prestatzeko, ez? Jakiteko hau raiosa joan behar du, honekin behar du ez dakiz zer, hau deitu behar zaio ez dakiz zer, bueno, pixka bideratzeko edo organizatzeko goiza. Eta gero, 8:30 biltzen gea mediku guztiak, zerbitzukoak, gai bati buruz baten inguruan, batzuntan da artikulu berezi bat komentatzeko, beste kaso zailak komentatzeko, bueno, edo zerbitzuko gauzak komentatzeko, eta 9 eta 4etan gutxi gora bera azten gea gaixoak ikusten. Gaixoak osalduta daude, ez da azten gea gaixoak ikusten. Gutxi gora bera 10-12 gaixo, eta jutentzea banan ikusten nola dauden, ze arazoa dauzkan, jakiteko ze eskatu behar dioten, zenekin tratatu behar duten, familiakin hitz eitzezu, eta hori dena pasatzen dezunean, ordu terdi 2 ordutan, jutentzea zure ordenadorea, ikusi duzuna idazteko, eskaerak egiteko, tratamenduak jartzeko, eta gero baita ere, okitzen dugu konsulta. Eta konsultan guk adibidez, izan ditzakegu 2, 3, 4 gaixo, ez? Badago jendea ditunak egun osoa konsulta, baita ere, baina gure kasuan adibidez horrela daukagu antolatua, bai? Konsulta ondoren, bueltatzen zea plantara, eta plantan hasten zea ikusten, goizean egindako analisiak, emaitzak, igual familiaren bat ez dezuna berarekin hitz egin da, berarekin hitz egitezu, erizaina juten zea gauza berriren bat egondan, gero eskaner bat atera balin bada, emaitzaren zaintza haude, ikustezu txostena dagoen edo ez badago txostena igual jotentzea radiologona ikusteko aizu zerbait ikusi duzu, ez dakiz zer, eta, bueno, hoiz izaten da pixa bat. Hoi da egun normal bat, 8etatik 3 eta gero egiten ditugu guardiak. Zenbat? Hilabetean 1, 2, 3, egun da ez espezialidade gehiago edo gutxiago. Guardiak izan daitezke, asteburuan 24 ordukoak, vale? Sartzen zea goizeko 8etan, ateratzen zea urrungo goizean, goizeko 8etan, vale? Ez du esan nahi 24 ordu begik irekita zaudenik, ez. Osea, hoian sartu zaitezke eta lo egin dezakezu. Baina, claro, deitu dezakete edozein momentutan. Bai, eta zu hor egon behartzea atenditzeko. Noski. Eta lo hartzen baldin bazu? Ez, lasai, ez natuko izu. Bale, pareu. Bai, daukazu telefonoa, bai. Eta inbeste gauzekin, imaginatzet estresa egongo ala hortik, baina baldituzue bai egunak monotonoak o gutxi iteko egunak? Hoi espezialidadeen arabera. Nik esango nizuke gure espezialidadeen ez dagoela egun monotonorik. Gela bakoitzean abentura bat gertatu daiteke, gaixoekin, bai, eta familiekin baita ere. Ez dakit, egun batean ikusteko, familiar batek galdetu zian, bere atxona, zitula 89 urte, eta bakarrik gaizala begiak irikitzeko ezintzun hitz egin, burua junda zeukan, argala, ezurretan zeon, ezin gendun inkubadura baten sartu. Serio galdetu zian, Bai, eta, olako gauzak ere ikuste dituzu oso kurioso bat direnak, ez? Monotonoak gurean ez. Monotonoa, ez dakit, raiosekoa monotonoa izan daiteke? Ez dakit, bali mazaude denbora osoan plakak eta ikusten, ez? Ja, hoi pixatu bai. Bai, baina radiologian barruan baitare daukoete intervenzionismo. Dauzkate ekografiak, dauzkate beste gauza asko, orduan, monotono, ez dakit, nahi monotono ingo zitzaian igual konsultan, denbora osoa konsultan egotea. Baina baita ere, segun nola bizitzen dezun, ez? Porque gaixo bakoitzak kaso bada. Eta kaso bakoitzak, saiatu bartzea hori konpontzen, orduan zuretzako baita ere izan leke reto bat bezala, ez? Gaixoak esaten dizuna, irten bide bat ematen, aldezun denbora gutxienian, ez?
Baita ere, orduan, segun nola bizitzen dezun, eta zein dan zure helburua, monototasun hori, ez? Desagertu Ja. egiten da. Eta atzotan, zehozek gaizkatatzen baldin bada prozesure ematen, geho ja familiarrik hoi kontatzeko, zakazue urduritasunik, Bai, noski, zaila da, ez? ja. Nire adibidez, egun batean gertatu zitzaian, izian atxaldeko lauak edorela, eta ditutziaten korrika, gaixo bat, etzan da zeona bere oean, eta aldamenean zeon beste oe bat, beste persona batekin, intzun, badekizuen nola dakoaten timbrea erizainai galdetzeko? Bai. Ez? Timbre badaukate, timbre horrek soka badauka. Intzun, soka hori lepoan jarri, eta utzi zen botatzen oetik. Osea, botaintzen oetik, eta itu intzan. Osea, bere buruaz bat egintzun, eta familiari ditu barri zanion esateko, suizidatu intzala. Imaginatu. Ez da oso arruntak, baina, bueno, beste egun batean gertatu zen, beste gaixo bat, izan zituen 40 piko urte, eta buruan arazo txo bat zeukan, rehabilitazioan zeon, eta bere ama momentun batean juntzala bazkaltzea, idatzi bat egin zion, eta bere burua botazun lehiotik. Jo, imaginatu jutezean, behakin hautezean, jo botatzen zataia za. Hori da. Ja, eta gero ere, igual, sartzen zaizue kasu bat, eta zu igual daukazu, ikuste duzu, ez dagoela ondo, eta sospetxatzen duzu, horrelako zerbait egingo dula. Zer egite duzu? Bueno, laguntza eskatu ez. Osea, ezintzea atera, eta laguntza eskatu behar ez du ez. Hori lehendabiziko gauza ez. Eta benetan pentsatze balima desun, psikiatrari ditu beharko jozu, beak baloratzeko. Ze horrela balima da, beste leku batean jartzea, eta... Hori da, ziurtasuneko leku batean ez. Baina, bueno, gertatzen zaizkigu notizi txarrak ematea, Eta ez da erresa, eta hori, ez digute unibertsitatean erakusten, hori lanean ikasten duzu pixka bat, notizi txarra horiek ematen, baina asko daukate zure jarrerarekin, da zure izateko erarekin, eta hori landu behar den gauza bada, eta ez digute erakusten, ez digute prestatzen hortara. Claro. Eta medikuntzarako ikasketetarako prestatzeko zer eduki beharko nuke kontutan neure ibilbidean? Esan nahi dut, gaixotasun batzu lantzea, zer gaixotasun eduki behar nuke kontutan lantzea edo lanerako gaitasuna... Bueno, gauza asko daude ez. Adibidez, lantaldean lan egitearena neustez oso egokia da. Baita ere, elkarrizketarako, ez? Eta hartu emanako trebetasuna lantzea beharrezkoa da. Jakitia baita ere notizi txarrak ematen, edo arazoak daudenean. Nik egon naiteke nire emaztekin, da arazo bat sortzen da, nola konpontzen dugu arazo hori, ez? Arazo horiek jakita konpontzen ez digute inoiz erakusten, eta nik ustez beharrezkoa dare bai. Eta gero beste gauza oso garrantzitsua, eta unibertsitateko ikaslei esateietena, zuek bukatzen ez duten unibertsitatea eta lanean hasten zeatenean, lanean mundu ireki bat da, ez? Osea, zuk guain arte egin duzu ikasi liburu hau eta egin azterketa hau. Ikasi liburu hau, egin azterketa hau. Pum, ez? Eta zu bazenekin, hau ikasi ez da, nota honatako zenura. Hori kontrolatuta daukazu baino. Praktikan, kontrol hori ez dago. Eta horrek batzutan, medikuok lan egiten dugu zalantzarekin. Orduan, zalantzarekin bizitzea ikasi behar da, baita ere. Eta hortara ez digute prestatzen. Ez da erresa, baina gero daude izateko erak nun erresago egiten zaie zalantzarekin bizitzea, eta beste batzui oso zaila egiten zaie, ez? Dago jendea dana oso kuadrikulatua, ez? Oso milimetrikoa, osea, eske hau egiteko lehendabizi hau egin behar dut, porque bestela gaixotu egiten naiz, ez? Persona horiek ezin dute egin barne medikuntza bat. Barne medikuntzan zalantzakin bizi gea. Claro, porque ikastituzue totxo batzuk, Hori da. hori ezin da.
Ez, eta gero gaixoak esatizkizu gauzak behai iruditze zaiona garrantzitsua dela, eta igual askotan ez dauka zer ikusirik gertatzen zaionarekin. Ja. Eta zuk investigatu inbarrezu, galderekin investigatu benetan ze pasatzen zaion, hori ere polita da, bale? Baina beti eukiko duzu zalantza. Eskatu behar diot plaka bat, ez diot eskatuko. Ez? Galdetuko diot hau, ez diot galdetuko. Ze jarriko diot hau, edo zalantzakin bizi behar daukat, ze igual ondo iten dut, baina igual hobeto zen ez eskatzea, zalantza daude, eta zalantzarekin jakin behar da bizitzen. Eta zu kasu haietan, adibidez, plaka bat eskatu edo ez, zeitezu, eskatzezu. Bueno, gauza bat egiten da, zuk egin dezakezu eskatu, bai, edo egin dezakezu ez eskatu, baina adi egon. Eta berari esan, haizu, ez bazu hobetzen, deitzei jazu. Edo deitzei hemendik 2 egun eta orduan berriz erabakitzen de plaka egin edo ez. Bai? Jarraipen batekin. Jesta? Eta ordu zeintzuk dira tresnak, medikuntzan erabiltzen dian tresnen artean, zeintzuk dira garrantzitsuenetariko batzuk? Tresnak, erabiltzen ditugunak egunerokoan, hori espezialitate bakoitzan, ez? Desberdina da. Barne medikuntzan tresnarik garrantzitsuna elkarrizketa da. Gaixoarekin elkarrizketa. Eta guretzat gauzik garrantzitsuna, tresnarik garrantzitsuna hori da. Bale, gero daukazu, gaixoa ikutu dezakezu, fonendoarekin erabili dezakezu, eta horrekin daukazu, baina gero, espezialitate bakoitzak ditu bere tresnak. Adibidez, kardiologak okiko dute esfortzu probak, ez? Edo ekokardiogramak. Gaur egun ekokardiogramak ja portatilak egiten dira eta guk ere badakigu egiten, bale? Baina, bueno, espezialitate bakoitzak bere tresna ditu. Baina garrantzitsuna nik esango nizuke, gero kirurgiak eta dena, ez? Baina garrantzitsuna da galdetzea gaixoari ze pasatzen zaion. Eta hortarako trebetasun nagusina da elkarrizketa bat. Jakitea eta investigatzea, ez? Ze pasatzen zaion, ez? Bai, eta esatezu hoi, baina gero, igual, badakazu igual kasu bat, paziente horrek ez duela, ez dagona ondo, Bai. eta ez duena esaten, igual esaten zu, hau mina egite zu, eta bai, eta hemen ere, eta ez zintzea fiatu, hor ze egite zu. Hori da. Batzutan fiatu zaitezke, eta beste batzutan ez. Eta zalantza horrek, hori unibertsitatean ez dezu ikasten, horrek erakustizu bizitza. Dago jendea gauzak oso ondo adierazten dizkizuna gauzak, eta beste batzuk ez. Bai, beste batzuk igual ez zaizu, eta daukat mina Gorputz osoan. gorputz osoan. Hori da. Hor, egon behartzea zuk ikusten, azkenean gerturatuko zea, eta saiatuko zea ikusten, eta jarraituko duzu galdetzen, eta atatzen dezun mami gehiago, ez? Hoi, investigazio puntua da, kasi. Claro. Ja. Vale? Baina, denbora gutxi daukasunean, urduri jartzen zea. Ja, eta junbazea soka tiraka, eta... Hori da. Eta ez baitzu beak argitzen, igual proba gehiago eskatuko dituzu, argitzeko ze pasatzen den, ez? Eta gero daude sintoma batzu direnak alarmak bezala, ez? Eta horiek garrantzia handia daukate, eta beste sintoma batzuk ez dauzkate hainbeste garrantzia. Ez dit kasoik egin, bai, ez dizu ondo azaldu, ez du esan nahi ez dizula entzun dizu, baina behantzako horrek ez dauka garrantzirik. Ja. Bale? O ezin dulako ezer egin, berba da, ez? Askotan komunikazio aldetik oso gaixi ibiltzen gara denok, orokorrean, ez? Ja. Eta medikuntzan oso garrantzitsua da komunikazioa. Eta geho, ikustitu gu adibidez, medikuntzakin erlazionatutako seriek taula. Horiek errealitatekin lotura dute, edo... Nik serie asko ez ditut ikusten, bere garaian ikusi nituen House-eko zea batzuk. Baina, orokorrean hartzen dute errealitateen 20% edo 30% eta beste guztia da exageratua, ez? Exageratu egiten dituzte igual gauza gehientsuenak, ez? Hori gehienetan. Ja, porque geho ikuste dut dena superpolita bai, ligoteo, no seke, eta geho ja... Bai, bizitzan ez da hainbestekoa, ez? Eta, imagina ezagun, egun batez, paziente batekin rolak aldatzen dituzula. Zer izango zen, lehenengo galdera egingo zeniona medikuari? Bueno, pentsatzen medizuna galdetu da mediku batentzako zinda galderik zaiena, ez, igual. Osa, imaginatu zuzea la pazientea. Bai. A ber,
pixat lehen hitz egin dugun arira, ez? Mediku batei galdetzea ziur zaude? Eske, ezin dugu behin ez ziur egon. Ja. Bai, ziurtasuna medikuntzan ez dago. Beti dago zalantza bat. Saiatu behar geana zalantza hori aldan txikiena izaten, ez? Bai, eta gero gaixotasuna oso garrantzitsua balima da, utxean saiatu bartzea jartzen, ez? Orduan, bueno, mediku batei galdetzeiakoan ziur zaude, beti utziko duzu pixka bat entre la espada y la pared, ez? Ziur, a ber, zenbateko ziurtasuna, ez? Askotan esaten da urgentzitan, ez? Ez daukazu hau, eta ez daukazu hau. Ja, orduan zer daukat? Ez dakit, baina ez dauka garrantzirik. Ja. Ja, eta A ber. geratzea Ibuprofeno, I ez da, pasako da, ez? Ja. Bai. Ja, eta adibidez, haude ikasle batzuk nahi dutela adibidezin osasun arloko ikasketak, eta ez dakite jun batxillergo zientifiko egitea o osasun arloko lanbide heziketa. Bueno, nik uste dut hori osasun arloko zerbait nahi balima dute, ikusi barko litzateke zenbateko zailtasuna dauzkate ikasteko garaian, esango nukenik, ez? Ja. Azkenian, gaitasuna balima daukazu ikasteko, eta zure arazoa da, alperra balima zea da, kontxo, ez? Ez dakit, saiatu pixat gehiago, eta orduan juntzaitez nahi bazu batxi batetik, ez? Oain, zailtasunak balima dituzu, oso gogorra itema zaizun ikasten jartzea, igual komeni zaizu orduan lan hezkuntzatik jutea, ez da? Grado bat hartuz, edo horrela, ez? Nire ustez da ikustea zenbataino prest zauden zu emateko, nola ikusten zean zure burua, gero baita ere, beste gauza bada, zuk nota txarrak atatzitzuzu edo justu xabiltza eta askotan horrek iten du baita ere zure autoestima txikitzea. Bai, hori pena bada. Prest zaudeno, ez? Karo, zuk bai mazode DBH lau eta nota oso justua, oso larri zaude eta batxin bakizu egurra gehiago sartuko izuela, ezen bartzea, batxin berriz sufritzen, pena mezi du, ez? Ze gaina horrek egiten du askotan zure autoestima jaistea, baita ez konparatuko zea besteekin. Eta esatea ni ezin dut. Hori da, eta ez da egia, Ez da egia, bakoitzak gure gaitasunak ditugu eta bakoitzak gurera joan behar dugu, ez? Ezin gea ibili konparatzen desberdinak gea eta bakoitzak bere gaitasunak ditu. Eta zein da zure iritzia osasun arloko lanbide heziketei buruz? Ezagutzen dut nire lankide batek dauka bere alaba, ezekila zer egin, eta azkenean hori teknikaria hartu du, anatomia patologikoa, eta oso gustora dago. Orduan, nire ustez, aukera ona da, eta gaina behar dira teknikariak, adibidez. Teknikariak bai anatomia patologian, edo laborategian, edo raiozen. Eta ez da bat ere lan txarra egia esan. Behar da jendea. Eta gero hortik, nota oso natatzen manzun, igual dakazu aukera pasatzeko medikuntzara edo erizaintzara, Bai. Orduan, nire arrebak hori egintzun. Nire arrebak DBH lauen, ez dakit lau edo 6 suspenso eta zituen. Azkenean, tutoriak lagundu zion. Ja. Lagundu zion gainditzeko, ze bazekin, lan hezkuntzara jungo zela, eta esatzen igual lan hobeto sentituko da. Nik uste hemen errepikatuta gaixi jarraituko dula, eta behantzako kalte izango dela. Eta, pasatzen, aurkituzun nire ustez bere bidea, eta gero, egintzun unibertsitatea juntzan, da guain erizaina da, eta guain supervisora bezala dago, eta oso gustora. Eta orduan karrera baten hasi aurretik nola jakin dezakegu arekiko dakaun interesa? Interesa, nik uste ikusi barezu nik bi galdera egin nizkion nire buruari eta nire ustez baliagarriak direnak, ez? Bat, ze gustatzen zaiten, eta bestea izango izateke zertan naizen ona. Bai, eta nik uste hori komeni dela gurasoi galdetzea zertan ustezu nik naizen ona, ez? Edo konfiantzazko irakasleari ezautze izu nahi, edo lagunei baita ere, ez? Ez destakatuko zenuke nitaz, ez? Zertan naiz ona? Igual izan lehizke, harremanatarako oso ona izan daiteke, edo sormen izugarria dauzkat, edo marrazketarako primera nabil, ezakit. Eta saiatu hori gustoko gauza batekin lotzen, ez? Nik uste hori dela garrantzitsuna. Eta gero, oso netzate bai ez beldurrik eduki. Ez beldurrik eduki urte bat gehiago itea, 2 urte gehiago itea, ulertzen dut zuentzako
iruditzen zaizue denbora galtze bat dala, eta nik horrela sentitu nun. Baina bere garaian, irakasle batek esan zian, ez egin kaso, txorakeri bada, eta guain, arrazoi osoa bar diot, arrazoi osoa. Osea, urte bat, beste gauza bat egitea, beste, hiru urte berdin dio. Osea, azkenean zure bidea aurkitze balima dezun, eta beharrezkoa izan balima da, aurrea. Baina, azkenean ez dago gaizki, zezu egin zenun biologikako lehenengo urtea ez? Bai. Eta horrek ere onurak ekarriko zizun, ez? Zerbait gehiago jakitea. Noski, eta jendea ezagutzea, baita ere oso garrantzitsua dela. Baina, bueno, igual mateko irakaslearek lagunduko espalit, ze pasako zen, suspendituko banu. Ja. Orduan bio ingo nun. Eta igual gero irakasle bihurtu. Ez? Ulertzen? Bai. Ze pasatzea? Enbestekoa da. Ja. Osea, bai egia da saiatu bergela gure ametsak, gure nahiak betetzen eta burrukatzen denera, bale? Baina bestaldere bai zingea erotu. Baita ere. Ja. Bale? Baina bai, nik uste pena emezi du gustoko duzun zerbait, eta biologia ingo banu, beste aukera batzuk izango nituzke, eta ziurrezki lortuko nun laguntzea. Dala benetan nik nahi nuna, baita ere, orduan. Ez dakit, mundua zabala da, bideak asko dira, bale? Zuretzako onuragarri izango litzake. Unibertsitatean, sartu baino lehenago, beste, zu egin zenun biologia, baina igual lanbide heziketako osasun arlokoak edo beste karrera batzuk osasun arlokoak eukitzea, onuragarria izango litzake. Bai, ni ustez beti da onuragarria. Ez da beharrezkoa, bale? Zen nik ustez benetan ikasten dezu benetan gaixo aurrean zaudenean. Eta noiz daukazu gaixo aurrean? Lan egiten duzu. Mediku hori da. Gaizki prestatuta dago. Nik uste gauzak asko hobetu beharko litzatekeela. Benetan ikastezu gaixoa aurrean dakasunean, porque, 6 urte medikuntza egin, mirra egin, eta orduan hasi gaixoakin hitz egiten, ez? Dia urte asko. Urte asko, ez? Asko azkarrago hasi beharko gineteke. Bai? Orduan hori ez dago ondo landua. Igual, karrera egiten zuen bitartean, baina ospitalean gauzak ikusi gehiago, eta... Bai, badaude, Osea, praktika daude, bale? Baina praktikak benetan daukan garantzia handiagoa izan beharko luke. Ja, osea, igual gehiago egitea. Bai, gero eta gehiago egiten nahi dira, Baina baita ere, praktika horiek baliogarriak izateko beharko zenuke irakaslea denbora ukitzea zukin egoteko. Ja. Eta hori ez dago. Plan Bolonia oso politia da, baina gero benetan ekartzen dezunean jende gehiago beharko zenuke, irakasle gehiago beharko zenituzke. Irakaslea behintzat denbora gehiago ukitzea. Ja, nahi erutzen zait igual, hasierako 6 urteako soluzioak iteiala. Zeba, geho, espezializatzetzea, hasieran baino denbora labur batean. Osea, adibidez, zuk nahi baldin bazuin kardiologia nazuna, hortako zedia, 4-5 urte. Bai. Eta medikuntza, karrera, 6 urte. Pues nahi erutzen zait pixka daola hoi... Onditua bezala. Bai. Plan, izan beharko zala gehiago espezializazioa urte gehiago. Bai. Eta geho ja bestea pixkat motzagoa. Bai. Behar bada ideia hona izango itzateke, Baina gaur egun gauzak horrela daude. Nik ez dakit etorkizunean gauzak aldatuko diran edo ez. Gero esatezu igual lehenago erabaki zen nahi duzun. Baina jendea noiz dago prest erabakitzeko zen nahi dugun, ez? Eta medikuntza sartu aurretik, zuk zeo ze jakin behar dezu. Ada, igual prestatu imartza pixkatetxen. Ke ba? Ez, lasai. Zentzu hortan lasai. Nire ustez garrantzitsuna da zuk benetan nahi izatea. Jesta, osea, nahi abalima daukago, ez dago inungo arazorik. Ez daukazu praktikak egin beharrik, eta ni bere garaien itxun praktikak, Baliogarriak izan zitazkian, praktikak nik uste baliogarria dira ikusteko nola bizidean medikuak, nola bizidean erizainak, zer egiten duten, zen zalantza dauzkaten, igual hortarako. Ezagutzeko gehiago mediku baten eguneroko bizitza. Nik uste tortako balio dula. Eta gero kuriosoa da, gustatzen zaizu pasazean lekutik, ez? Igual indituzu praktikak 10 lekutan, eta nola leku batean daukaten giro ona, justo hori gehiago gustatzen zaizu. Ez hainbeste gaiangatik, baizik eta giroangatik, ez? Ja, horrek ere egiten du, azkenean, zu izango da zure eguneko lana. Hori da. Eta orduan giro ona egotea, hobeago da. Orduan, ikasleen artean bai giro ona dago. Bai. Ikasleen artean giro ona dago, eta ikasleak
ondo pasatzen dute, bere juergatxoa dauzkate, eta organizatu behar due ikasteko, eta baita ere ondo pasatzeko. Nik lagun oso onak egin nituen, Iruñan, eta izatez geroz nintzen honea etorri, han jarraitu nuen ikasten. Eta lagun oso onak egin nituen, eta ondo pasan nune bai, eta gauz asko ikasi nituen. Ikasi nuen baita ere, beste batzukin elkar bizitzen etxe batean, ez? Hori beste ikasketa bada, eta jende desberdina ezagutzea. Eta zer egin zaizun jakitea medikuntzarako balio zenula? Guain batxi bat dana, hasi nintzen begirale izaten, da begirale nintzela ikusi nuen umekin oso gustoan eola, umei laguntzea gustatzen zitzaiela, asko. Betea sentitzen nintzela laguntzeko garaian, eta esaten igual hontan ni ona naiz, ez? Eta, hoxe izan zen. Gero hartu nuen lista, zertan lagundu dezaket, ez? Bat izan irakasle izatea, eta bestea zen medikuntza izatea. Medikuntza egitea, o mediku izatea. Eta orduan galdetu nion irakaslea batei, zalantza daukat, ez? Irakasle izan, o medikua izan. Eta esan zidan, biak aukeran bali maituzu, nik esan nuke tira medikuarena, porque gero medikua bali mazea irakaslea izan zaitezke. Ja. Claro, orduan zoten, bi karreren arten. Claro, hori da. Eta nolatan, umeak gustatzen zitzaizkizun, baina gero pediatra izan zineke, eta ez zea? Ja, baina ez zian nahi ume hain txikiak, ez? Desberdina da, ez? Pediatra hitz egiten desunean normalian ume oso txikiak dira, ez? Nik begirale bezala egon nintzanean, zian 12 urteko umeak, ez? 5 urteko desberdintasuna zegoen nire artean da beraien artean, ez? Orduan horregatik behar bada. Bai, igual irakasle eson edo la. Hori da. Eta gero, baita ere, praktikak egiten dezunean, jutezea ikusten ze gauzak dauden, eta zer izan dezakezun gustokoa, medikun barruan, ez? Eta nik ikusi nun hor medikuntza barruan, nahi nula jakin pixkat denetara, ez? Osea, laguntzeko gaixo bati, nahi nuke denetatik jakin, ez? Ez zitain gustatzen esatea, ez? Hau pasatzen zait, eta nik, ez dakit, hori ez nun nahi. Ez, hainbeste ikasi ondoren, ez? Osea, erantzun bat eman behar diot. Orduan horretik nahi nun zerbait orokorra. Eta gero esatezu, egin dezaket barne medikuntza ospital barruan, edo egin dezaket primaria. Eta esan nun ikusi nahi dut gaixoa. Konsultan, aurrez aurre, edo oean. Eta pentsatu nun, oean, igual gehiago laguntzeko aukera daukat, ez? Eta hori erabaki nuen barne medikuntza egitea. Gero jo nintzen galdetzea barne medikuntza egiten zuten batzuei, eta gustora zeudela. Eta momentu hortan ez zaukan fama oso ona barne medikuntza, esaten zuten etorkizuna espezialidak ziela, ez dakiz zer, eta, lanpillo bat okidet, hasieratik, ez naiz langabezian egon. Eta karreran zehar dudik euki aldezu? Bai, pillo bat. Egunero, segun izuk, Baina esaten, igual, usteko. Ez dakizulako esan nahi dezu? Usteko duda. Hoi da. Ez dut eduki. Claro, es que igual, sartzezea klasera, igual batxin ematezen un zinala como la lista, baina iristezea horrea eta ustezu zala tonta, no? Nik arazoi ez nuen euki, porque listoa naiz behin izan. Eta, bidea hasten zeanean eta ikusten dezunean, eta nahi dezunean mediku izan nahi duzula, erabakia daukasunean, nik uste ez zaizkizu zalantzak etortzen, ez? Batez ere gauzak laguntzen maizuen, ezakit, adiz biologian nik zalantza neukan matematika gaindituko nun edo ez nun matematika gaindituko, momentu hortan igual, ez, zalantza aukiko nun, ez? Osea, suspenditu ezkeo, ez banu aprobatu biologia lehendabiziko urtean, bigarrena, ez? Orduan zalantza sortuko zen, baina, ez dit zalantzik eduki zentzu hortan. Eta, zure ustez zer da, importanteagoa, pertsona batek bikaineko notak aukitzea, eta, gogoa gustatzen zaio, edo, pertsona batek, 7-8ko notak eukitzea, baino ikaragarri gustatzen zaiola arlo hori. Zer ustezu? Gogoa garrantzitsuna da, eta jarrera garrantzitsuna da. Nota onarena, nik esatizu nik 6,6 atean nun, ez? 10-etik, bale? Gaur egun izango izateke hori, asko jota 10 bat ateatzea, nintzateke sartuko, Eta nire ustez ni mediku ona naizela. Nire ustez askoz garrantzitsuagoa da,
gogoa, eta zure benetako intentzioak, eta zure benetako jarrera, ez? Nota onak atatzea baino. Nik esautzen dut jendea, nota oso onak atea dunak, baino gero egunerokotasunean zailtasuna dauzkatenak. Bai? Claro. Ze baita ere behar da, logika bat behar dezu baita ere. Praktikan lan egiteko garaian, eta askotan ez daukazu. Eta gero jarrera, eta gauza asko daude. Gero komunikaziorako dauzkasun trebetasunak ere oso garrantzitsua dira. Trebetasuna horiek gabe, nahiz eta oso azkarra izan, Ja. bai. Gero empatizatu, gaixoarekin empatizatu barezu. Bestela nola nahi zuzugan konfiatzea, ez? Osa, eske, hor daude gauza asko beharrezkoak direnak, eta ez direnak kontutan hartzen. Zuk bezala galetu jozu gaixo batei, ez? Aber, zenekin Ja. egon nahi duen, ez? Entzungo dion batei, o entzunezko diona, ez? Nahiko du norbait entzuten duna, ez? Eta denbora ematen diona, ez? Eta norbait empatizatuko duna eta ulertuko duna, ez da? Bai? Bai. Porque gero, gaixotasun bat daukasun, o beste bat daukasun, liburuak daude. Gaur egun Ja. ordenadorean denetatik daukazu. Vale? Eta gu ditugu datu base oso onak, aktualizatuak, eta informazioa hor dago. Gaur egun hainbesteko informazioa dago, ezin dezula dena jakin. Jakin barrezuna da non bilatu, eta gero informazio hori filtratzen. Jakin barrezu benetazkoa dan, o ez? Bueno, hau izan da guztia gaurko. Aurkitu zure bidea saioan. Espero dugu gure entzulei informazioa baliagarria izatea. Eta, bueno, eskerrik asko hemen egoteagatik. Mila esker. Eskerrik asko zure gonbidepenagatik.